Egoera dramatiko batzuetan ekintzaren ardatzaren bi muturrak bata bestetik oso aldenduta geratzen zaizkigu eskenatoki berean egon arren. Esaterako, ilusionista bat eta bere laguntzailea magia egiten ari dira. Ikeuslegoa adi adi dutela. Ilusionistaren eta laguntzailearen artean ekintzaren ardatz bat ezarriko dugu baina ilusionistak ikusle baten partaidetza eskatzen duenean, ekintzaren ardatza lekuz aldatu beharko dugu. Ona hemen beste adibide bat, demagun kafeteri batean gaudela. Maietan jendea adi-adi dago gure protagonistak izan ezik, hauek euren gauzetaz mintzatzen ari dira. Beraz, gure protagonistek hitz egiten dutenean, ekintzaren ardatza bat izango da, eta eskenatokira behatzen dutenean beste bat. Gure protagonista bakarrik badago, ekintzaren ardatza bere begiradak zehaztuko du. Beraz, ardatzaren aldeetako bat aukeratuko dugu eta triangelua ezarriko. Bat eta bi kokaguneak kanpoaldeko angelu kontrajarrietan daude. Hiru kokagunea ordea barrualdeko angelu kontrajarrian dago. Lau kokagunetik barrualdeko angelu kontrajarritik protagonistak ikusten duena hartuko dugu, hau da, jendetzaren zati bat. Bost kokagunetik kanpoaldeko angelu kontrajarritik protagonistaren eta jendetzaren eskortzo bat hartuko dugu. Sei kokagunetik triangeluaren urruneko erpinetik protagonista eta jendetza hartuko ditugu. Eskena honela muntada dezakegu. pivot papera betetzen duen aktorea, taldeko plano guztietan agertzen da, eta ekintzaren perspektiba indartzeko erabiltzen da. Ikus ditzagun, lau edo lau baino aktore gehiagoko taldeak filmatzeko ditugun aukerak, pivot papera betetzen duten aktoreak erabiltzen ditugunean. Aktore menderatzaileak egingo du pivot papera. Gure kasuan, urdinez jantzitako aktorea da. Berdez eta gorriz jantzitako aktoreak, haren aurkariak dira eta grisez eta horiz jantzitakoak lagunak. Bat kokagunetik, urdinez doan aktorea ikusiko dugu, bere lagunak ondo-ondoan dituela. Bi kokagunetik berriz, urdinez doan aktorea bizkarrez ikusiko dugu, eta berdez eta gorriz doazenak aurrez aurre. Horrela filmatuta, pivot papera egiten duen aktorea, urdinez doana, plano bakoitzean toki ezberdinean ikusten dugu. Orain, bi aktore menderatzaile erabiliko ditugu pivot papera egiteko. Hau esek izango dira kameraren kokaguneak. Bi aktoreek hitz egiten dute inguruan duten jendea isilik entzuten ari den bitartean. Adibide honetan, bi aktoreak bi planoetan kuadroaren toki berean agertzen direla ikus daiteke. Ondorengo adibidean, aktore pasiboak erabiliko ditugu pivot gisa. Egoera dramatikoa mai baten inguruan garatzen da lau aktorerekin. Berdez eta urdinez jantzita dauden aktoreak dira aktore pasiboak. Kamera angelu zuzeneko kokaguneetan jarriko dugu. Bat kokagunetik hartutako planoan, berdez doan aktorea ezkerraldean dago eta urdinez doana eskuinean bilak bizkarrez daude. Gorriz doan aktorea aldiz aurrez aurre dago. Bi kokagunetik berriz, plano batean zein bestean aktore pasiboak kuadroaren alde berean daude.